Orain, errubrika klarrunen txertatzeko lehenengo eta behin lan berri bat sortu behar dugu. Lan berria sortu ondoren, eskumaldean, beko partean agertzen da guia de evaluación edo argibideak. Botoi honetan klik eginez, orain, ekainetik aurrera, 3 aukera zabaltzen dira. Sortu aldut errubrika berri bat, hartu aldut edo berrerabilia ditut beste atasetan edo beste geletan erabilitakoak, edo importatu aldut kalkulo horri batetik. Guk lehen ikusi dugunez kalkulo horriaren aukera, egingo duguna da hemendik importatu. Klik egiten dugu hemen, eta orain kargatuko dira nire kalkulo horri guztiak. Eta badago, klik egiten dut, eta orain botoi honetan gehituko dut nire errubrika. Eta hemen agertuko da errubrika gehitu dela. Kargatzen da, ikusten dugu hemen. Bai? Printzipioz agertzen dira atalak beteta, bai? Irizpidea eta informazio guztia badago jarrita. Ikusi dut lehenengoa ez dela agertzen, jarriko dut edukia falta zen. Baina printzipioz kargatzen ditu irizpide guztiak. Orain, aktibatu nahi badituzue puntuazioa gero kalifikazio atalean erabiltzeko, ezaztu hemen klik eginez, baina kalifikatzeko puntuazioak agertuko direla. Bale? Bestela, ez klikatu, desaktibatuko ditu. Hau eginda dagoenean, gordetzen dut. Eta badaukaia errubrika prest erabiltzeko, eta ikasleek ikusteko. Sortu lana, eta badago.